ver, deika dazkat. Bai. Elizegi izan. A ver. Horre ez, esan. Gabon, Elizegi. Elizegi. Bai, Gabon guztioi, Gabon Urko, zer modu zaude aspaldiko, ongi? Hau, bai, ondo, bai. Ongi zaude? Hau, aizu, jakin ezazu ni espia lanetan ari naizela, eta 3 aste daramate zure etxean nere mikroak. Eta zure emaztea, Carmen, enteratu da maitale bat duzula. Eta gaur primizian esango dut zure maitalearen izena. Alexa! Bai. Enteatu naiz... Bai. Enteatu naiz Urko askotan esaten diozula Alexa, te quiero. Hori egia da, gizona. Eta bera zer erantzuten du? Alexarekin, egunero, karo, esate dio gauza politak Alexari. Ez que jende guztiak esate dizkio txarrikeria. Agindua Alexa gixajoari. Bai, karo, cállate, ez dakitze. Vete a la mierda, eta nik ez, Alexa, te quiero. Maite zaitut, Alexa. Eta bera, kantatzen du. Eta berak zer erantzuten du? Gracias por decirte quiero. Berak kantatu egiten du. Es un amigo genial. Que buena. Azten da beste, eta superpolita. Joan, niri, oie, barkatu, momentu batzutan etxean nahi bakarrik. Urko. Ze Elizegi esan? Bai, entzun, gauza bat esango izut. Alexa nire laguna da baita eta niri ez dita besten, niri erantzun egiten dit, begira, itxoin. Begira. Txoin, begira. Alexa, asko maite zaitut. Nik ere, Mikel, asko maite zaitut. Begira! Cuidadito, maitaleak enduko dit. Cuidadito. Bai. Kita batean, konturatuko zara. Aizuetako, ez dakit konturatu zeaten, begira nire telefonoa oso modernoa da. Fax bat iritsi zait. Eta iritsi da fax bat. Bai, nire telefonora fax bat iritsi da, izugarria da. Eta fax hau irakurriko dizut. Erne, Urko, begira. Kaixo, Urko, Portilla naiz. Bastida Gaztetxeko zure laguna. Noiz etorriko zara ospitalera zure lagunak bizitatzea? Aio, erresidentziako kuadrilla. Ez dute zer entenditzen, Urko. Falta zitzaiena. Ospitalera joan barra jaiz, bastidara zertara. Ez dute entenditzen. Ospitala da handaukaten txoko bat. Eta Portilla da, Euskal Telebistan ateratzen da pillo bat. Portilla da, bango agrikultore bat, nik ondala urte asko berarekin bendimietu nuena, eta da gara superlaguna, behitu, hor lau. Abeira hortxe dago. Eta superlaguna gara, eta, klaro. Eta berarekin hasi nintzen, ere lehenengo kortuak egiten, bera aktore. Gainera, nik zuzentzen, eta bera aktore, eta asko maite dut Portilla, jode. Zola bestera. Da gainera nire arreban bizi da. Ea noiz azaltzen zaren horrela, eta, karo, juten naz nozbenka, baina, karo, azkenean, Iobak bizitatzera, ez dakiz eta Portillakin demora gutxi. Azken aldian etzea jun, así que... Bizita eskean omen daukazu. Bai, jumerra. Esan Elizegi. Urko, eta azkenik gauza bat. Bai. Kriston suerte izan duzu, bani nire garaian medikuntza ikasi nun, eta gomendio bat, aholku bat zuretzat. Segi farmazira eta astean 3 erosi obsesionamol. Bai, obsesionamol. Enteatu naiz, bonsai bat erosi ez, 15 gehi erosten dituzula. Korrik astea poliki ez, atope ibiltzen omen zara. Obsesionamol pastilla hartu oso onak dira. Hori egia alda, horrelako obsesional da kazu gizona. Bueno, gustatzen zait, azkenean eskultura dira, ni eskultura ikasi nune arte derretan, eta hori nire eskulturako hiek dira. Bueno, hori bebai, Aixo, behitu ze boletuz, Baina gauzekin obsesionatu erraza zara. Bai. Korrika egitearekin, paretxiko egitearekin. Bai. Bai, hori gertatzen zait. Lagunek esate diate beti. Ega gauza bat jartzen zaidanean, topera egiten dut. Eta lortu orduko ja, utzi. Beste gauza bat, horre. Neire gertatzen zait, hori. Korrika atertzen nahiz, eta dana erosot korrika itazuteko, pia dizitzen, eta gero ja, astu. Bale, Elizegi, eskerrik asko. Eskerrik asko, Mikel. Gero arte. Aio! Obsesionamol! Obsesionamol. Bona espia lanean.